Patxi López lehendakariak adierazi du Frantzian eta kideen eta polizien artean jasotako tiroketaren aurrean ezin dela hitzerdika aritu eta bildu koalizioak irmotasun handiagoa erakutsi beharko lukeela iritzi dio. Lehendakariaren adierazpenok Errenterian izan dira, eremu horretan egiten ari diren proiektu batzuk zuzenean ezagutzeko egin duen bizitan. Bizita hauek biztanleekin elkartzeko eta herrian bultzatzen ari garen proiektuak ezagutzeko aukera ezin hobeak dira, eta horixe egin dugu gaur, hemen Errenterian inbertsio garrantzitsuak ditu zerbitzuetan, hezkuntzan, kulturan, merkataritzan. Eusko Jaurlaritzak sustatuko dituen proiektuen artean, gailentzekoa da Jaizkibelgo korridorea nazioarteko irismena izango duen benetako nodo logistiko bihurtzeko proiektua. Lehendakariaren hitzetan, Gipuzkoak modernotasunerako jauzia egin du eta Errenteria harekin batera joan da.